Autozerbitzu gunea. Goizeko 7:00 gaueko 11:00, hainbat eragiketak egiteko kutxazain automatikoak. Check-ina. Eskatu hitzordua edota adierazi zure bisitaren arrazoia. Check-in dispositiboak kutxabankeko bezero guztiak identifikatuko ditu, tratu pertsonalizatua eskainita. Bideogola. Kudeatzailearen zain zauden bitartean, kutxabankeko berrikuntza guztiak eskaini eta informazio praktiko eta erabilgarria jarriko dugu zure esku. Itxaron gunea. Wifi sare irekia eta tabletak dituzu zure itxaronaldia ahalik eta erosoena izan dadin. Arreta pertsonalizatuko gunea. Kutxabankeko bezeroa bazara, zure kudeatzaileak informazio guztia ipiniko du zure esku, zure beharrizanen arabera. Eta oraindik bezeroa ez bazara, kudeatzaileak zalantza guztiak argitu eta kutxabankek eskain diezazukeen guztiaren berri emango dizu. Erakustokia. Kutxabankeko produktu eta zerbitzu nagusiei buruzko informazio erabilgarria aurkituko duzu. Gune mistoa. Online banka eta banka mugikorra. Zerbitzu aurreratuko gune misto honetan, online bankara eta banka mugikorrera sar zaitezke. Check-outa. Ongi joan alda guztia. Iritziak jasotzeko espazioa.